Etxekoak abian normaltasun berria. Nork esango zidan kalea ben zapalduko nuela. Musukoak jantzita musuei uko egingo geniela. Non gelditu dira garai bateko bersarkana estua. Terrazak jendez bete dira eta ondartzi mugatu zaietukiera. Etxekoak gara kalean gaudenak, egun oso eta gaudenak, igaro aldira uneri zaiena. Etxekoak abian normaltasun berria. Etxekoak abian normaltasun berria. Neskak, maskarillak arriskutsuak dira, Bakteria finatzielako? Eske ba, igual tipo bat ikustu azulako maskarillaken eta erakargarria iruditzen zaizu, baina gero kentzean. Auskalo! Hoi bizarrakin errezatzea. Bai, hori da. Bai! Temperatura hartu behar dizuet. Zer? Ai, ama, Maiti, sukarra duzu. Benetan? Neskak sentitzen dut, baina zintzaret esartu. Aber, erakutsi hori? 50 graduta 5 dezima, hoi imposiblia da. Bera, igual da eguzki hartzen egon garelako. Claro. Berdin zaiz zergatik, baina ez zintzaret esartu neskak. Aber, 50 graduko sukarrakin ospitalean egon beharko litzateke. Ui, agian antxegon beharko zenukete, Gorka, termometro hori zagondo? Lasai, nire daukat. Termometroa dara masu poltsan? Claro, COVID-free garenok geure burua defendatu behar dugu. Ez da beharrezkoa. A ver? 36 graduta 5 dezima, hori bai. Orain eseri gaitezke? Ez! Hau da termometro ofiziala. Aber, erakutsi? 50 graduta 5 dezima. Bueno, a ver. 51 gradu, termometro hau estropeatuta dago. Trukatua. A ber, baina gu betiko bezeroa gara. Konfinamentua da gero lehenengo kafia hemen hartu genuen. Gorka, gu eta gu bezalakoengatik ez balitz negozioa itxi beharko zenuke. Ez flipatu, guapa? Kafesniak eta zurituak hartuta enaiz aberastuko-ta. Bueno, a ber, lasaitu gaitezen, bai? Baina oain sartu gaitezke, ez? Ba ez. A ber, puntua da, aforoa beteta daukadala. Eta betiko bezeroi ezin direla sartu esateak, lotxa ematen didala. Horregatik trukatu dut. Hobe da jendea, sukarraren gatik botatzea, taberna beteta dagoela esatea baino. Begira, bai libratu da. Hoiek, kopak hartzen dituzte. Osea, gastua egiten dute, Gauza bat esan dut. Ezertzen uste bat diguzu. 3 ardo beharrean, Hiru espezial hartuko dugu. Ze pasada! 3 espezial eta azeitunak. Eta azeitunen ordez ze iruditzen rabak. Hemengo txibiekin eginda. Gorka ez pasatu. Nor nahi ditu hemengo txibiekin egindako rabak? 11 euro razioa! 11! Adjudikado! Maia zuentzat! Guk ere nahi ditugu rabak! 3 espezial, rabak eta brabak? Inor gehiago? Guk? Ederki! Bokaten karta ere hortxe daukagu? Nor kartuko ditu mahai horretan bokadilloak? Guk! Neskak, berdin dio, beste taberna betera joan gaitezke. Ez da pentsatu be! Baina, Guk! Neskak, ez dintzat gehiago. Gordiz, ze postre nahi duzue? Nik ezin dut, tio. Kogoratu zeintzen akordioa, Nahi baduzu ez, baina nik berdin kobratuko dizuet. Etxekoa agudadan. Jode, neskak ezakizu ze pasade. Zer? Gure umiak bere lehenengo hitza esan dula. Ai, benetan, ze polita. Eta zer esan du? Ama, Ai, eta ze sentitu dozu? amorrua. Baizea. Baina, seriozu? Izar hori deitu dio ama neskak. Klaro, orduan bai. Eske nere errua da. Berarekin pasatzen du denbora gailena, eta klaro, ama deitu jo. Bueno, a ber, baina konfinamenduan egon zara zeura labakin, ez? Ke ba, inoiz baino ordu gehiago ditun ospitalean lanian. a ber, Aider, ez kezkatu.
Garai honetan umeek ez dakite zer esaten duten. Ama zer den ere, seguro ez dakiela. Umeak oso tontuak dira. Maria, favorez. Eider, umeak ez ditu kontzeptua bereizten. Eta Izarorekin pasatzen du denbora asko. Bai, nerekin baino gehiago. Ja, bueno, baina zulanera joan behar duzulako. A ber, baina etorkizunean bere lehenengo izazein izan zen galdetzeianean, nik zesango jot. Ba, egia, ama esan zela. Ha, bere, Eider, zeure alabarentzat Izaro da udako lige bat bezala. Udan uste duzu betirako dela, eta neguan ez duzu ez da bere izena gogoratzen. Umeek usaimenarekin eta ukimenarekin erlazionatzen gaituzte. Eta umeak barneratuta dauka zure usaia. Azken 5 hilabetetan hidroalkohol usaina besterik ez dut izan, ere. Bueno, baina zure azalaren kontaktua. Eskurarruta batak kirurgikoakin hartzen dut ez kutsatzeko. A ber, Eider, txorrada bat da benetan. Umeak ondo daki zuzarela bere ama. Neskak, haurtzaindegira eramango dudala uste dut. Benetan eramango duzula haurtzaindegira. Egoera dagoen bezala egonik. Exageratzen ari zara, Eider. A ber, ez dugu beste aukerarik, neskak. Gorkak lan eiteu, nik topera nabil ospitalian. Ja, baina hobe Izarorekin jarraitzea haurtzaindegira bidatzea baino, ez? Izaro kontratatzia ez da ideia hona izan, Agian... Zeba? Izaro oso jatorra da eta ondo ari da. Bira nere, zure hilo bada eta defendatu nahiko dezu. Baina Izaro ez da influentzia hona izan. Ei, zuk ordu gehiagi ematen dituzu etxetik kanpo eta orain berea da errua. Eider, ama, esatearena txorrada bada. Ez da horregati bakarrik. Ez esan. Izaro eta Gorka liatu dira, esan izun ez da ideia ona. Kieta paradai, zainek esan dualakoik, Maria. Orduan zer? A ber, kontua da, ama esan takeo, beste hitz bate esan dula. Maria. Ai, ze moñoña! Ta zera kutsi dio zuen nire argazki bat? Pizza banatzaia etorri da, eta kaskuan zerama marihuana pegatin ikustian esan du. Hasi zara haurtzaindegia bilatzen. Enazazu besarkatu. Berandu datore, tipiko. Berak esan du geratzeko eta gero askena beretzen. Zer? Zerbait hartuko duzu ala de Miranda Kerr zaudete? Miranda, ke? Utzi ez dakit zerbait saiatzen naizen ere. Zuek kuleroak apeso erosten dituzu eta. Venga, Marilolis, zertu nahi duzue? Mariaren zaiago deskatzeko. Gauza garrantzitsu bat kontatu behar omen digu. Drama. Fijo, nahi utzi nahi duela. Banekin klines baten modura botata utziko zuela. Maiti, orain maskarilla erabili baten modura esaten da. Bueno, zer duzu? A ber, kontatu behar dizuedana oso serioa da. Una hiri buruz da? Bai. Banekin, si eske banekin, jode. Utsi egin duzu, eta tipo etxo polvo dago, ezta? En fin, aitorri deituko dio sofakama prestatzen azteko. Ez. Hori baino serioago da. Bai, ama, aurdun zaude. Zer? Hombre, agobiatuta ez zaude, eta oraindik ez duzu ardorik eskatu, argi dago. A ber, Unai, gustatzen zait. Zer? Maria, gustatu, nola Gustatu, neska mutila, gustatu. Bale, barkatu. Sexua besterik ez zera uste nu, Ja, eta nik ere bai. Jode, ez dakit nola gertatu den hau. Maiti, maitasuna koronavirusa bezalakoa da. Airean dago. Love is in the air! Eta nire negozioa baita zuek bezalako bezeroekin. Ze hartu nahi duzue? 3 ardo mesedez. Eta beraientzat nahi duten. A lo loco! Ai, Meri, ze ondo. Ez, ze ondo ez? Ze putada! Egun osoa pasatzea beragan pentsatzen. Kentzazpien zuten hasi naiz. Eta karo, oin bai, oin ulertzen ditut letra. Orain itxasoa Maria. Besteo bat entzuten baldin badoz, aplasteko bat emango zuet, Ai, ez da sekula hau sentitu. Maria, tranquil. Maite minuta zaude. Ez pasa. Gustatzen zait, besterik ez. Tximeletak sentitzen dituzu sabelean? Ez, beldurra sentitzen dut. Eta usten banau ze. Ni naiz harremanak uste dituena. Unaik ez zaitutziko nide koina, Maria. Eta koronavirus hartzen bali badau, eta hitzen bada? Bazu, Euskadiko Pantoja, la viuda de Euskadi! Ai, a ber, zer sentitzen duzun esan diozu? Ni loka. Neko humilantea da zuei kontatzea, Beitu, harremana gustuko dut, kitxo. Nola utziko duzu, bai? A ber, txora indadakazu nahi. Eta ez badago zer. Eta berarentzat sexua besterik ez bada?
Eta nik zen nahi dut, Zeo zer serioa nik, benetan eske. A ber, nik ez dut sekula zeo zer serioa auki. Meri, hiperventilatzen ari zara eta tabernako desfibriladorea txinoetan erosi nuen. Entzun, Maria. Zergatik ez zara berarekin geratzen eta zuen kontuak argitzen dituzu eta listo. Bale, bai, idatziko diot. Kaixo unai. Geratuko gara. Ai, maitia etzara da mutuko. Maitasuna disfrutatu egin behar da. Sentitzen dut, baina geratuta nago? Barkatu? A ber, normala da, tipua geratuta da, Hemen, ni naiz plantoiak amate dituena. Tipo honek ez dakien olako nezen, Ekipo, gaur juergon, a tope, venga. Nik lan aurreratu behar dut. Ikumia zein du behar da. Eta... Etasun irekin. Venga. Bale! Etxekoak uda. Maria, ze aje arpegila dakazun, ez? Neskak, kriston kagada egin nuen atzo. Ai, ama, unai bolutek entzeko. Bai, hori zen ideia. Gorkak mexikar berri batera eraman induen. Bakizue mariatxiak zuzenean, mutil katxarro pila bat... Bueno, a ber, arira, Maria. Tipo batek iliatu zinan, ez? Gogoratzen Aimar? Zein, Orlando Blumen bikia? Bai, hori. Fitxak sartu zizkiden. Osea, banekien, unai gizajoa, tio. Orain nola esaten diozula darra jarri dizkiozula, majita. Hobe ez esatian, ere? Total zertako? Neskak, enintzan berarekin enroiatu. Unai neukalako buruan. Benetan? Ez dakit zer esan. Baina okerrena da gehiegi edan nuela. Eta... Neska batekin enroiatu zinen. Idale, enintzan lainorekin enroiatu. Ai, bale, barkatu ohitura da, eske flipatzen nago. Bale. Laugarren gintonik eta gero, Unairi deitu nion. Bai, baina etzidan hartu, Itzalita zaukalako. Ah, bueno. Eskerrak. Eskerrak. Ah, bueno, eskerrak. Baina mesua bidali nion... Ostras, baina hoi okerro da. Ze mezua beterako gelditzen da gordeta. Bai, gaur goizean entzun dut. Beitu. Adi, Kaixo maitia, beitu txisagidera urten naiz, eta ilargia ikusi dut, eta zuretzat ilargia, lapurtuko nuke gauero. Ja, bai, badakit zuentzat oso barregarria dela, baina imaginatu niretzat. A ber, Maria, barkatu, baina lasai. Zu lasai ze mezua besterik ez da. Bai, gauz okerragoak egin daitezke baitasunagatik. Ja, badakit. Zeo zer okerragoa egin nuelako gero. Ai, ama, Maria. Mesua bidali ondoren, taxi bat hartuta bere etxera jo nintzen. Eta? Eta bere etxe azpian Ken Zazpi kantatu nuen. Maria, berriz ere ilargia. Ez, itxasoa gara. Hostia, okerro da. Melokotoi ederra eramango zenuen balkoi azpian zu bakarrik abesten azteko. Ez, enengoen bakarrik, Mariatxiak eruan nituen. Mariatxiak benetan, Maria? Tia, bueno, nik ez dut esan gogoratzen, baina poliziaren salaketan hori jartzen du. Jode, Maria, kosta zaizu maite mintzia, baina fuerte jodizu, Bueno, baina unai, etxean ez bazegoen ez da enteratu. Egia? Hori espero dut. Ostras, Maria, zure bideo bat iritsi zait. Zer? Malku, bai esken, orain itxasoa gara. A ber, Maria, nahiko afinatuta, Ei, niri ere bai. Meri, trending topic zara. No me jodas. Ai. Distantzia mantendu. It's a beautiful day. Hey, what do you say? It's a beautiful day. Hey, we can all get away. It's a beautiful day. Hey, what do you say? It's a beautiful day.
María! ¡Ay, Saro! ¡Qué sorpresa! Uy, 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 zu jota fuera ibilizera. ¿Qué va? Ez. Ez da nahi bez. Zeo zer hobi haua gertatu zait. Zita bat. Bueno, zita, perfektua. Ai, eta nolakoa zen tipoa? Ba, guapitua. Baina guapito en plan, altua, moreno, horrela begi urdinekin, eta... A ber. Flipatu gabe, eh? Ez da horren besterako. Guapitua da, baina... En plan jatorra. Ez zaizu importa museora etorri izan hasi? Ez. Bueno, ez que niri txagalek txoratu iten hau. Bueno, nire ere bai. Abanguardismoaren aintzindari izan zen. Bai? Fantasiak zinametxak enpapatzen dituzte bere obrak. Jode, eta zuen dutxetak izoin beste txakal horri buruz. Puta ideiarik ez. Baina interneten begiratu eta dina ondek hasi nuen. Eta... Dana kontrolpean eduki nahi nuen. Hortxe dotore gantzi eta zapata berrekin. Zapata berrek apena abuztu nituen beruakin. Kagadon, ez dakitzu zemina. Sartu horretik, ja sufritzen dengoen. Han, zutik, eguzkitan, iara etzen moitzen. Ba, esposizioa oso ondo omen dago. Bai, bere lehenengo etapakoa da. Bakizu kubismoarekin experimentatzen zegoenian eta guzti hori. Varsovian, egon zanean, garai hartakoa. Eta tipa etzen isiltzen. Ai, baina nekien zu artean aditua zinenik. Ni? Ideiari pez. Buaiaren aitiaren interneten bilatu nuen dena. Bueno, baina etzen ikusi tipoa. Wikipediak baino gehiago zekien. Eta bere influentziak jodutar kulturatik datoz. Bueno, hori nabariagoa izan zen bere urrengo urratxetan. Ezin duen gehiago aguantatuan zutik zapatekin. Teilerak ez zuen aurrera egiten. Tipoa ikusi behartzen nuen ilaran. Sartzeko irrikitan urduri, ilusionatuta. Eta barruan ze gertatu zen. Banku baten eser izan, ordu erdi, kuadro baten aurrian. Edertasunaz gozatzen. Eta, klaro, ni bere albuan. Aja, inoiz ez dut hainbeste gozatu kuadro batetaz. Lasa ikusi nun patxadaz. Kuadro horrible baten aurrean nengoen. Itxusi baino itxusiagoa. Guatzean zei purdian, atera zitzaizu ze grano berde hori. Bai, ez da ulertu zu, bai, horrenako, itxusia. Itxusia. Hoi bai, eseri, eta gero ezin altxa. Hankak amputatzeko zorian nituen eta. Sufrimentua. Bai, eta klaro, gero esposizio puta oso ikusi behar. Baina, txakal honek kuadro asko aldauzkau. Ez, baina kubisten erretrospektiba oso bat zegoen antxe ikusteko. Eta klaro, gero gertatu beharrekoa gertatu zen. Eski, ze ona. Izugarria izan da. Bai, oso ona. Mo barkatu, joan barra duket. Bai, baina ondo zauz? Bai, oso ondo. Ai, oso tipo negarreztar izan orduan. Bai, ikusitako edertasunarekin unkituta. Eta gixajoak, ez zuen nik negarrez ikustea nahi. Ai, orduan tipo sensiblea. Supersensiblea, tia. Que majo. Supermajo. Potrotako ostikada bat? Ba, potrotako minak ez du konparaziorik honekin. Nere bizitzako zitariko kerrena izan da. Perfektua izan da. Enazazu besarka